Haupa, kaixo guztioi. Bideo honetan jarraituko dugu igidura zirkularrarekin, hirugarren bideoa, eta bideo honen helburua izango da bereiztea. Alde batetik, igidura zirkular uniformea eta igidura zirkular uniformeki azederatua. Zerikusi handia daukate, igidura zuzen uniformea, HZU, eta igidura zuzen uniformarekin, HZU-a. Baina izango da, igidura zirkularraren kasuan, bale? Ikusten dugunez, kasu batean azelerazioa izango da 0, azelerazio tangentziala, hau da, gu ohituta gauden azelerazioa, eta bestean izango da ezberdin 0. Bideoaren helburua izango da, ongi bereizte hauek biak, eta baita ere jakitea zeintzu diren, hemen agertzen diren ekuazioak, eta hemen agertzen diren ekuazioak. Esatea aurreko bideoan, bigarren bideoan agertzen ziren ekuazioak kasu guztietan aplikatu daitezkela. Baina gero jakin behar dugu, kasu honetan bagaude batzuk aplikatu ditugu, eta kasu honetan bagaude beste batzuk. Bale, hemen jarri dut igidura zirkular uniformea eta hemen igidura zirkular uniformeki azederatua. Kasu honetan, alfa berdin 0, hau eta hau jartzea, bale, baliokideak dira, ze haien artean erlazio estu daukagu. Alfa berdin 0 jartzea edo azelerazio tangentziala berdin 0, eta kasu honetan, azelerazio tangentziala ez berdin 0, berdina da. Eta gainera bigarren bideoan, hauek biak, alfa eta azelerazio tangentziala haien artean erlazionatzen direnez, oso erlazio estu daukat haien artean. Bale, fijatzen bazarete, hemen hasiera batean dago pelota, 0 segunduan, lehenengo segunduan mugitzen da, azkenean egiten du hau bezalako ibilbidea, ezta? Segundu bakoitzen ikusten dugu zelan mugitzen den. Eta berdina egin dut, bai, igidura zirkular uniforme daukan batekin. Eta ikusten badugu, T0 segunduan biak azten dira leku berdinean, segundu bat pasatu denean posizio ezberdina da, bai? Eta da pizkat egoera. Eta horrela ikusten badugu, igual oraindik ez da gara kapasak mami gehiegi ateratzeko. Orduan, hemetik abiatuta, beti, hau goikoa izango da beti igidura zirkular uniformea, eta bekoa izango da igidura zirkular uniformeki azeleratua, bai, egoera honekin joango gara konparatzen bien arteko distantzia, zeinek egiten dituen gradu gehiago, zeinek egiten dituen gradu gutxiago, bai, eta joango gara hori gutxinaka ikusten. Zer da egin dudana bideo honetan? Da aurreko gora berdina, baina orain hemen jarri dut T bat segunduan non egongo den, eta baita ere, goratzen du justo aurreko posizioa zein zen, hemen berdina egin dut, hau T2 segunduan, eta hemen hau izango zen T bat segunduan, hau izango zen hau T3 izango da hemen dago, eta horretik hemen zegoen. Eta fijatzen bazarete, haien arteko distantzia mantendu egiten da, bai? Segundu bakoitzean pelotak egiten duen espazio kantitatea antzekoa da. Aldiz, fijatzen bazarete hemen, pelota berdeak egiten duen distantzia oso txikia da. Handitu egiten da, handitu egiten da, handitu egiten da, eta handitu egiten da. Eta hori azken finean da bi hauen arteko ezberdintasuna. Hemen, nola ez dagoen azeleraziorik, abiadura beti izango da berdina, konstantea. Eta beraz, segundu batean egingo duen distantzia beti izango da berdina. Aldiz hemen azelerazioa dagoenez, geroz eta distantzia handiagoa egingo du segundu bakoitzean. Hau da, egiten duen espazio segundu bakoitzean handiago denez, azelerazio positiboa daukala esango dugu. Eta graduak begiratzen baditugu berdina. Hau da, lehenengo segunduan igidura zuen zirkular uniformeak egindako gradu kantitatea, kolore horiz maskatutako hau da, bigarren segunduan hau, hirugarren, igual ez dira berdinak marraziak ez direlako perfektuak, baina fijatzen bazarete egiten duena oso antzekoa da. Aldiz, azeleratuan egiten duen gradu kantitatea hasieran geroz eta handiago egiten da, eta fijatu, hasiera batean zerako porzio txikitxoa egiten duen, eta honetan iaia egiten du erdia baino gehiago. Hori da, baita ere, angeluekin ikusiko duguna. Distantzia geroz eta, kasu honetan, distantzia konstantea, egiten den distantzia kantitatea segundu bakoitzeko konstantea da, hau da, abiadura konstante izango da, hau da honek adierazten duena, eta baita ere, egiten ditugun angeluak, bai, azkenean, hauek dira angeluak, egiten ditugun angeluak konstanteak direnez, beti konstanteak direnez, bai, orduan, hau goratu zela abiadura angeluarra da zenbat angelu egiten ditudan segundu bakoitzean. Nola beti berdinak izango diren, esango dugu abiadura angeluarra konstantea dela. Gero jarriko ditugu ekuazio guztiak ondo. Aldiz, nola hemen egiten diren angeluak aldatuz joaten diren, esango dugun izango da, abiadura angeluarra ez dela konstantea. Zergaitik ez direlako beti angelu hau eta angelu hau ez dira berdinak, eta hau ez dira berdinak. Eta nola beti, ari garen ikusten, segundu batean gertatzen dena, argi ikusten dugu, hemen abiadura angeluarra ez dela konstantea, eta hemen abiadura angeluarra konstantea dela. Zer honetan egin duana, antzekoa, baina joan ez begiratzen, lehenengo 0 segunduan egin dituen gradu kantitatea, hemen 0 da. Segundu bat pasatu denean, hauek egin ditu, hau izan da egin dituen graduak, 2 segundu pasatu direnean egin ditu lehenengo segundukoak gehi, hori egindako,
Eta azkenean guk hitz egiten dugunean, bai, izaten dugunean, zenbat gradu, edo zenbateko angelua, edo zenbat radian, ze graduak, angeluak iaia beti radianetan neurtuko ditugu, zenbat radian egin ditu gure pelota, hau da esaten duguna, lehenengo segunduan hau egin ditu, bigarrenean ja onarteldu da, hirugarrenean segundu bakoitzean kantitate berdina egiten du, baina bagoaz akumulatzen, ez da? Hasiera batean hau, ja bigarren segunduan onarte, hirugarren onarte, laugarren onarte, eta bosgarrenean eman dio buelta osoa eta pizkatxo bat gehiago. Egin du bira osoa eta pizkatxo bat gehiago. Hori izango da, 360 gradu baino gehiago. 2 pi radian baino pizkatxo bat gehiago. Eta berdina ikusten dugu hemen. Lehenengo segunduan hau da egin dituen graduak, bai? Hau izan da bere graduak, bigarrenean hau, hirugarrenean hau, laugarrenean hau, eta bosgarrenean nola ja abiadura, ja eman ditu, 2 buelta. Beraz, orain idatziko ditugu zeintzuk diren, bai, ekuazioak jakiteko segundu bakoitzean zenbat angelu edo zenbateko angelua egin duen pelota. Bai, higidura zirkular uniformean eta bai, higidura zirkular uniformeke azeleratuan. Bale, hau da aurretik geneukana eta hau dira agertuko zizkigun ekuazioak. Hau izango da, higidura zirkular uniformean eta hau izango da, higidura zirkular uniformeki azeleratuan. Kasu honetan alfa izango da ezberdin 0, eta kasu honetan alfa izango da berdin 0. Ekuazio hauek izango dira angeluekin. Gogoratu, higidura zuzen uniformean agertzen ditzagula isa berdin isa 0 gehiu bete. Hemen V konstantea eta hemen azelerazioa 0. Fijatzen bazate, ekuazio berdin-berdinak dira, baina orain agertzen diren elementuak dira angelua, abiadura angeluarra eta azelerazioa angeluarra. Baina ekuazioak dira berdin-berdinak. Isa 0, gehiu B0, gehi basati bi atekarratu, aldatu behar dugu. Isaren ordez jartzen dugu tita angelua. V-ren ordez omega angelua izango dela abiadura angeluarra. Eta A-ren ordez jartzen dugu alfa azelerazioa angeluarra, baina ekuazioak oso berdinak dira. Bai? Kasu honetan azelerazio angeluarra 0 eta omega konstantea esan dugulako segundu bakoitzean egiten dituen angelu kantitatea berdina direla, eta honetan, abiadura angeluarra aldatuz doa, azelerazio angeluar bat agertzen zaigulako. Eta bukatzen joateko, hemen beste batzu jarri dut, hemen saiatu naizen egiten da bai pelota hemen normal hasieran bezala, eta hemen jarri dut bai higidura zirkular uniformarekin egiten duen ibilbidea berdeak, eta lauan jarri dut gorria. Eta ikusten dugu nola hasieran gorria azkarrago doan, jarri dut zer nolako angelu ezberdintasuna dagoen bi peloten artean, eta jarri dut gorria irabazten doalako, hemen ikusten dugu distantzia handiagotzen dela zergaitik hau basten delako geldirik, eta kostatzen zaio abiadura hartzea, beraz hasieran gorriak ateratzen dio distantzia. Baina heltzen da momentu bat, eta jan berdea lortzen duen abiadura nahikoa, eta gutxinaka hemen zeukan angelu edo distantzia kantitatea txikituz doa, eta hemen ja pasatzen dio horregatik jarri dut berdez, ja berde irabazten doalako, eta hemen ikusten dugu ja nolako ezberdintasun handia hartzen dion, eta jarraituz gero, hartuko dion distantzia geroz eta handiago izango da, eta ez digugu marrasten, ez dagoelako inolako garrantzirik. Eta mesez gogoratu, gure zirkunferentzietan beti hitz egingo dugula edo graduetan edo radianetan. Graduetan hitz egiten badugu, pelota hemen dagoenean, esango dugu, pelota horrek sortzen duen angelua, azken angelua beti nertzen dugu emetik hasita izango direla, edo 0 gradu, edo 360 bira oso bat egin diolako, 0 gradu edo 360. Eta radianetan jartzen badugu, 0 gradu esan beharrean 0 radian esango genuke, eta 360 gradu esan beharrean 2 pi radian. 2 pi radian goratu bira oso bat dela. 2 pi radian bira osoa bada, bira erdia izango da pi radian, 180 gradu. Hemen fijatzen bazarete, ikusten dugu zerbait zartu dagoela, hau ez da pi baizik eta pi zati bi, zergaitik. Hau, 2 pi bada, buelta osoa 2 pi, buelta erdia pi, buelta la ordena, pi zati bi, 80 gradu, pi zati bi, eta bueltaren 3 laurdenak izango dira 270 gradu edo 3 pi zati bi radian. Zein da bidean helburua? Ekuazio hauek ezagutzea, etengabe erabiliko ditugunak, eta argi eta garbi ulertzea zein den higidura zirkular uniformea eta higidura zirkular uniformeki azeleratuaren arteko ezberdintasunak, eta ikustea nola distantziak eta angeluak nola irudikatu alditugun. Bideoa gustatu bazaizue, sakatu fizikasiko kanaleko ikurra, bideo gehiago ikusteko, edo bestela Twitter kontu bidez eskatu aldituzue azalpen edo bideo gehiago. Eskerrik asko eta agur.